Jose Luis Bilbaoko aldun nagusiak Lauazeta sariak banatu ditu Foru Jauregian. 8. edizioa betetzen duen sari honen bidez, esker ona adierazi nahi zaie jendaurrean gure hizkuntza eta euskal kultura sustatu, hedatu eta normalizatzeko egin duten lanagatik nabarmendu diren pertsonei, taldei eta erakundei. 2012an, idazle eta poeta fusilatu zutenetik 75. urteurrena betetzen da, eta Bizkaiko Foru Aldundiko Kultura Sailak aukera aprobetxatu nahi izan du bi sari berezi emateko. Lauazeta sarien aurtengo edizioan beraz, Karmele Goñi etnografoak jaso duen Lauazeta ohorezko sariaz gain, Lauazeta poesia saria eta Lauazeta ikusentzunezkoen saria eman dira ere. Amaia Iturbide idazleak eszenatokietako aztarnak hasten direnean lanagatik eta Zerutik zua dator dokumentalaren egile Egoitz Rodriguezek jaso dituztenak. Bizkaiko aldun nagusiak aldundiak euskararekiko duen konpromisoa nabarmendu du eta adierazi du sari hauek aldundiak euskararen nazioarteko eguna dela eta prestatu duen ekitaldirik garrantzitsuena dela.